Aupa eta izan guztiok ongietorriak gure kanalera. Oraingo honetan, GeoGebra erabiliko dugu inekuazioak askatzeko edo inekuazioak ebazteko. Lehenik eta behin, lehenengo mailako inekuazioak aztertuko ditugu, eta nola guk analitikoki ebatzi ondoren GeoGebra erabiliz berretsi ditzakegun gure emaitzak. Eta inekuazio honetan, pausoak oizko urratsa jarraitu ondoren, isolatuko genuke isa, azkenean gelituko litzaiguke 5 isa handiago 30 ken isa baino. Gero, minus isa pasata beste aldera, 6 isa handiago 30 baino, eta horrek esan nahi du isak izan behar duela 5 baino handiago. Emaitza hau frogatzeko, emaitza 3 eratara adieraz dezakegu. Lehenengoa batarteak erabiliz, intervalos, tarteak, parentesi borobilak esan nahi du zenbakia ez dugula hartzen, eta kortxeteak esan nahi du zenbakia hartzen dugula. Orduan, 5-etik infinitora izango litzateke, erreala erabiliz 5 eta 3 puntuak, eta matematikako adierazpen oinarrizkoak erabiliz isa handiago 5 denean, eta zenbaki erreal bat izan da isa. Eta GeoGebra lagunduko digu, GeoGebra irekitzen badugu, interneten GeoGebra klasikoa bilatzen badugu, bertan idatz dezakegu inekuazioaren adierazpena. Eta adierazpen hori, isa zati 3 eta gehi isa zati 2, eta daukagun aukeren artean GeoGebran handiago dago, berdintza dagoen bezala. Orduan, berdin idatzi beharrean handiago idatziko genuke, eta honela inekuazio bat. Lortuko dugu funtzio bat edo ekuazio bat, edo funtzio bihurtzen den ekuazio bat idatzi beharrean. Eta berehala GeoGebrak emango digu, handiago 5 ken isa zati 6. Berehala GeoGebrak ematen digu 5 baino handiago. Urdinez margotzen du izateremua, ze tartea den ekuazionen soluzioa. 5 ez genuke hartuko, kasu honetan. Zertatzen da, 2. mailako inekuazio bat daukagunean. 2. mailako inekuazioetan, isa berbi agertzen zaigu, kuadratikoak dira, 2. mailako, hori esan nahi du. Isa berbi, kasu honetan, isa bider isa berbi emango liguke. Eta hor daukagu, isa berbi gehi 3 isa ken 2 isa, handiago 4 isa gehi 4 baino. Beraz, azkenean utzi beharko dugu 0a eskubian, eta beste guztia ahalik eta gehien simplifikatu. Eta azkenean lortzen dugu adierazpen kuadratikoa, isa berbi ken 3 isa ken 4 handiago 0. Hori faktorizatuko genuke, bai Ruffini erabiliz eta bai formula, 2. mailako ekuazioen formula, baskara erabiliz, eta isa ken 4 bider isa gehi 1 lortzen dugu faktorizatu ondoren. Beraz, biderkadura honek positiboa izan behar du, eta 0 baino handiago, ezin du 0 izan. Normalean, gero egiten duguna ebazpenarekin amaitzeko taula bada. Eta taulan, biderkadura hau 0 bihurtzen duena, anulatzen duena, duten balio kritikoak idatziko ditugu, goian -1 eta 4, txikitik handira.
eta faktore guztiak lehen zutabean idatziko ditugu. Ikusiko dugu gero, tarte horietan -1-etik bera eta 4tik gora eta -1 eta 4en artean nola faktore horiek minus ala plus diren, ez? Eta gero bi faktoren arteko biderkadura ze ikurra hartzen duen, ze zeinua hartzen duen ondorioztatuko dugu, beraz, minus bider minus plus denez eta plus bider minus minus, azkenean gure biderkadura positiboa izango da -1-etik bera eta 4tik gora. Eta negatiboa izango da -1 eta 4en artean. Hori adierazteko, berriro 3 notazio ezberdin ditugu. Alde batetik, tarteak, emaitza adierazteko, -1-etik -1era, edo, normalean edo, hori da edo, union, 4tik infinitera. Honek esan nahi du bitarte hauetan, isa dagonean, betetzen dela inekuazioa. Gero, erro erreala erabiliz, 3 puntuak -1 arte, -1 hartu gabe, beraz puntu txuria, eta 4tik infinitora 3 puntuak erabiliz. Eta notazio oinarrizkoa erabiliz, isa txikiago -1 eta isa handiago 4, isa balio erreal bat izan da. Eta beraz, ingo genuke orain honen berrespena edo froga. Ia benetan ondo ebatze dugun analitikoki. Orduan, hasieran daukagun adierazpena edo bukaeran eduki dugun isa berbiken 3 isa ken 4 handiago 0 idatz dezakegu nahi bezala. Eta berehala GeoGebrak adieraziko digun noiz betetzen den inekuazio hau. -1-etik bera, urdinez dagona, eta 4tik gora alegia. -1 eta 4 balioek ez lukete inekuazioa beteko. Eta azkenik, zer gertatzen da, bi ez ezagunekin inekuazio mordo bat edo inekuazio talde bat daukagunean. Adibidez kasu honetan, isa gehi bi handiago 2, -3 isa gehi i txikiago 3, eta isa handiago 0, i handiago 0. Kasu honetan ezin dugu adierazi erantzuna, soluzioa, tarte moduan edo errealean edo adierazpen basikoak, oinarrizkoak erabiliz. Eta beraz, gure soluzioa grafika bada. Grafika bat izango da, azalera bat, benetan. Orduan, GeoGebra oso praktikoa da kaso hauentzat, ze bere emango digu grafika eta inekuazioa betetzen duten puntu guztiak urdinez agertuko dira. Orduan, banan sartuko ditugu GeoGebran inekuazio guztiak, kasu honetan 4, eta ikusten denez, GeoGebrak urdinez adieraziko ditu zehazaleretan puntu guztiek betetzen duten inekuazio hau. Orduan, kasu honetan, isa positiboak izan behar du beti eta ik ere positiboa izan behar du. Beraz, lortuko duguna azkenen izango da poligono bat, kasu honetan azalera infinito bada, baina gerta daiteke finitoa izatea. Poligono antzeko bat eta poligono horretan kolore ilunena ikusiko dugu. Poligono honetan puntu guztiek beteko dute inekuazioa. Inekuazioaren adierazpena. Orduan hori ikusten dugu bat, 2, 3, 4 alde eta gero infinitureuntz zabalduko litzateke azalera hori. Eremu horretan, gune horretan dauden puntu guztiek betetzen dute gure inekuazioa. Baina, erantzuna adierazteko, grafika hau erakutsik beharko genuke.
Eta azalpen hauek gustoko baldin badituzue eta GeoGebrak dauzkan erabilpenak gustoko badituzue, harpidetu zaitezte kanal honetara eta emaiozue, saka ezazue gustatzen zait botoia. Mila esker!